Kaixo, Eider Eibar naiz, marrazkilaria, eta sarritan beste idazleentzako marrazkiak egin dituen ilustratzailea naiz. Baina oraingoan neuk sortu dut album ilustratu bat, bai historia eta bai marrazkiak nire lana izan dira, eta bere izenburua Ez dakit marrazten da. Eta Ez dakit marrazten album honetan protagonistak erabakitzen du ez dakiela marrazten. Eta hori diotza bere buruari eta holandoa bizitzatik esanez ez dakiela marrazten eta ataskatuta dago. Baina marrazketa saio berezi batera helduko da bertan ikusiko du marraztea, komunikatzea eta elkarrekin ideia konpartitzeko eta mundu berriak ezagutzeko bide bat ere badela. Eta naizta zupentsatu ez dakizula marrazten, askotan ekin behar zaiola, arkatza hartu eta ekin egin behar dela, jakin gabe askotan nora iritsiko zaren eta iritsiko zaren puntu hori edo marrazki hori epaitzeko beharrik izanik gabe. Orduan ez dut esango zer gertatzen den historia bukaeran, baina bai marrazki bat sortzen dugun bakoitzean, marrazki horrek bizitza hartzen duela. Paper zurian ez dago ezer. Eta marrazten dugun marrazki bakoitza ez dugu ondo edo txarto dagoen esango, baizik eta existitzearen bakarrik bizitza hartzen du eta bere bideari ekiten dio. Eta hori islatu nahi izan dut lan honetan. Espero dut disfrutatzea, nik oso ondo pasatu dut eginez, egia esan akuarela lan handia izan da, aspaldiko partez eskuzko lan izugarri egin dut, eta ez dakit, bidai polita izan da sortzea, eta orain ia zelan iristen da. Eskerrik asko.